Arratsaldeon, Txorin eta Rok, beste behin hementxe Miramoneko sukaldian, bi pertsona jator, lirain, atsegin, sukaldarion... Nun? Gu gara, zutani. Bai, noski, bai, hemen. Behintzat bat, badao. Bai. Nik egin bihot zigor, oiaskua, eta gero, saltza bat ingot ziapiaekin, eta aurreratu notzuen bezala, indela pare bat aste, eta atzo bai esan notzuen, ziapea ingot etxekua. Ekarra ditut, ziapea zi batzuk, eta ingo etxeko ziapea, holen hartzituta, eta ikusiko zuzerako goxua geratzen dan. Eta, bueno, baina, egia daukagula, datorren hastien ingo ziapeakin beste errezetan bat. Bale, bikain. Zuk gaurkoan zekarri duzu? Niri usten badia zu ere, erabiliko du saltza hori, zeingo ditu golako alberginia bola batzuk, aragi bola beharren, alberginia bola batzuk egingo ditu, eta ez daukat, banekin ez hau ikozen nola esan du, hor bustiko ditu, eta ez dut ekarri lagungarririk. Orduan, ziape saltzarekin alberginia bolak. Badaukagu orduan, bi saltza, bi errezeta, saltza bat, eta holaxe joango dana. Hasiko gara tipula Juliana eran ebakitzen eta erregosten. Bitxartian ziapea ziak, ospina, ardua, estixa, kurkuma, gatza eta pipermina nahasiko ditugu, gero birrindu ingo ditugu, eta azkenik wasabiakin nahasi eta gordi. Hori 3 egunez oskailuan aukiko, oso lodi badau ura pultxo bat gehituko zau, eta ziape saltxa prest. Oiaskua xerratan ebakiko, plantxan egin, gorde, tipulai esne gaina eta aurretik injako ziapeko jarakada bat bota, eta nahasi ingo, eta oiaskua bertan sartu, apurtxoa kozinatu eta zerbitzatu. Beraz, errezeta oso sinplea da, baina, berezi xaukiko dauena da, gero ingo da, ziapea. Baina, ziapea bai, erositxakoa izaten bada. Baina, hau da, berez, wasabia, ziape saltzak, ez du, ziapeak berak ez dauka, ez? Ez du eramaten. Ez da, etxeko bertsio bat. Bale. Kutu pikante hori daukana ziapeak, horrekin emango diogu, ez? Pipermina bebai aukiko dau, eta gero kolore horiska hori oran asko bere izten dena ziapeagatik, kurkumak emango da. Baina bai, zuek ikusten baduzu olako ziape pote baten, wasabia ez dago izango, osagai asko be, normalian, honek, asixak, aukiko ospinen bat, eta hori, ura. Ez, egia da, wasabi pote batek ere, wasabirik ez du izango. Zelan ez ez? Papatre, gaur egun orokorrean ia mundu guztia jaten dugun wasabia, ez dalako wasabia. Hemen jaten dana, wasabia, ez? Wasabia dator, olako sustrai batetik, jengibrea do izango bazan bezala, gero birrindu egiten da, eta hortik ataratzen dan pasta, wasabi ditzen. Hore da wasabia, bai. Hemen gaur egun... Eta ez die hola neikean? Zupaketea, hain txikia gertzen da letran, baina berez da ardi pikantea, errefau pikantea da erabiltzen dana, eta gero koloratzailea botatzen diote, koloratzaile berdea botatzen diote, eta horrekin egia da, wasabia badaukalako pikante berezi bada, gore igoten dana, baina ez da, piperminan pikanteak pikatzen dizu, eta jarritzen du pikatzen. Eta janduzu zerbait, eta egoten zara, ez da izen baden bora, minakin, hau joan iten da. 30 segundura edo joan iten da, ez da segitxon jaten behar. Eta momentuan jotzen duenean, eta ezberdin joten du, ez da minean pikatzen duena baizik, eta sudurretik da gora egiten digu, eta momentuan, ez dakit, adikzio puntua sortzen du, egia da esatuzuna momentuan, ze fuerte gehi hartu dut, baina hurrengoan berriro hartzen duzu. Kontua da, wasabia oso garestia da, oso garestia da, sustrai bada, eta holandatzea eta kosta egiten da, eta autentiko erabili nahi bagenun, ez du inungo ongearririk ez ezer. Jatetxe honetan, nik lagun bate bere jatetxean wasabi naturala erabiltzen du, eta prezioa astakeri bada, egia da, asko irauten duela eta asko ematen duela, eta bera dauka, gero hor berezia da, daukaolako wasabiak ehotzeko ez da edozer balio. Orosi izeneko olako egogailu bat dauka, eta da berez egurrezko taula bat, eta marraso azala dauka. Marraso azala. Benetako marraso batzena? Benetako marrasoaren azala dila, eskata txiki batzu moduan, orduan, behar dutenean, ataratzen dute oskailutik wasabia, eta han, holan, gaina, bueltak ematen, ezagun hau izango zen egurrezko taula, gero, marrasoaren itxatzidea darama marrasoaren azala, eta rarra holan, eta pasta juten daiten, pasta bat, gero hartzen dute pasta hori, klak,
eta jartzen dute behar duten errezetan ero. Eta, potentea, guk egia da, Osakan ero merkatuan ezagutu genuen, ikusi genuen arrain merkatuan ondoan bazegoen gero barazkien merkatua, eta han ikusi genuen, eta nik lehenengo aldiz ikusten nuela, holan, bertatik bertara, eta ordutik hemen ikusi izan dut, lortzea badaukat, baina esate izuet oso garestia da. Internetetik edo ze lortu leike, ni heldu jatenean wasabi hau, zenik internetik jatenean olako belarden da batera, eta ikuste duzue, kolorian be, ez dala, zuk sushi eskatzen dozunean, ez, wasabia eta jengibrea zerbitzatzen dutzuera, wasabi izaten da berdia, fosforitua. Eta honek dauka, beste, honek ematen dugu gehiago, kurri berdea, pasta horren itxura gehiago, berde fosforito hori baino, eta esan dagoen. Baina hau, ondo gongo da, gero, osagaiak bitu eta wasabi, baina berez ez dauka berde potente. Lagunen akusi nuenean, bada hori agian ez da oxidazioaren kontua da nero, egia da momentuan neotu zuen, eta berdea, eta bestea, hori errefraua, hau da, rabano pikantero erderaz esaten dana, hori da, eta irakurri, egia da, joten zaretenean, erosten bauzune, bandejatxoak eta ekartzen dizuten sobretxo txiki hori, irakurtzen bauzu osagaietan, wasabia, justo ez dauka, Japonia zerbait idatzita, agian jartzen duela inusente hau ez da wasabia, horako zerbait jarriko du, baina kontua da, wasabia ez, eta batez ere oso garestia dela, eta, hau, badakizu susiarekin nahi eta nahi esko, osai bat. Hor, badagoela beste arau bat, han, zaten dutela hemen oitxura hau, eta nik egia esan hori ikusi izan dio jendeari egiten, eta da, bera ezur jatenetxe japoniar batera jute zanean, atartzen dizute olako katilu txiki bat, hor soja saltza botatzeko, eta hor, berez, arrozaren aldea ez da busti behar. Arraiaren aldea busti behar da, pixkat busti, eta jan, eta batzuk egiten dute, eta nik lagun bat ikusi nion hori egiten zuela, eta gustatu zitzaidan, egiten zuen wasabia sojara bota, eta nazi, eta gero hor busti. Hori, Japonian esate dute hori ez dela egin behar. Hartu behar da, hartze dute pixkat eta listo. Eta Japonian gainera, sukaldari bakoitzak, zuk sushi leku batera zoi esenean, hori, barran emote dutzue eta zuri ez dutzu emoten aukera hartu zuk wasabia eta zuk botan nahi dozuna. Bakoitzak, sukaldari bakoitzak bauka bere pikante puntua orduan, berak nigiriak eitzen dutzunean, hau da, arroz bolak, arrainakin gainean, berak hartu dutzu puntu, holan. Eta esaten da gainera. Hartze dute holan, igurtzi, holan, eta bakoitzak bere puntua, eskatzen bozu, geixau nahi dozula, emango zu, baina, berez ezaten da, errespetatu biozula sukaldarian gustua, eta sushia ona izaten bada, edo, benetan nahi badozu arrainan zaporia proba, soja saltxa ez da zerbitzatzen. Jatetxe honetan, soja saltxa ez da zerbitzatzen, ze hori da, arrainan zaporia izkutatzia bezala. Eta eurak nahi daue, arraina, ez dakit, dastatzia. Hemen txaukat hau. Egurrezko goiara, beraz, hemen txe. Ikula, joan daixela erregosten. Oso ondo. Eta gaina, gehiago esango, wasabiak badauka antiseptiko eropuntua jendea, hori gordina da, baina lasai, wasabiak somorrotxoak hiltzeko gaitasuna badu. Daukan pikantiakin. Baina badauka eta ordan zentzua badauka baita ere biak elkarrekin jutea sasoi batean. Bakizu sushia jateko nahi eta nahi esko da oso freskoa izatea arraia, hori nahi eta nahi esko arau badaan. Eta wasabiarekin ala ere, horre ja lagundu iten digu gero digestioan eta hortaz, interesgarria. Honek errefrau pikantiak ez dakit alduan. Venga, saltzara. Esto pentsetan. Saltzara. Saltzak zebie dau. Lehengo, ziape asiak. Honek nun lortu, bakizu nun lortu duten. Edo zein belardenetan egongo da. Baina nire hausuan bada leku bat hor granelian eta saltza ituztera gauza asko, tartian lekaliak, espeziak eta olakoak. Eta ziape asiak zituzten. Beraz, hortan, beti egoten die. Hementxe, estia edo siropa koiarakada bat. Kurkumak, gero koloria emango otzana. Hementxe, pipermina, pikante puntu baldortzeko. Eta hementxe daukau. Puntu bat, puntir. Pero kontutan izan da, bakarrik wasabia botako digula, pikantea behar dugunek. Eta, ze izan da ospina? Hau da ospina, hau zan ardo txurixa. Ontxe, birrindu ingou. Eta gero proba. Apurtxo bat. Ikusiko pikante puntua zelan doian. Gero gainera hartzitu ingo da, orduan hartzitze prozesu horretan pikantia gero altzauko da apurtxoa geixau. Berez, ikusiko ia zenbat wasabi jarriko zaun,
Eta honek gero inbidau hartzitu. 3 egun oskailuan, eta hortik aurrera, 2 astez edo aldozu. Eta wasabia orduan botako digu eskatzen diguna. Ez, bera, eta hor beti esaten duguna, norberaren ahosapaiaren arabera, gure gustuen arabera. Errezeta batean irakurtzen baduzue, bota diezue, koiarakada bat pipermin, pikante ez bazaizu gustatzen, koiarakada txikia bota diezue, ez diozue bota, hori betikoa, ez dira zetan euneko. Ata bi koiarakatxo. Txikitxo. Dale. Ja ba. Bustitziak egin ikusten nikoa. Ez da bain pikante. Puntu dauko ospinana eta arduana, baina pikante ez da. Eta kurkuma bai. Bai, zaporia bai. Ze kurkumak ez da bakarri zaporia. Ez da koloria. Hori da, parkatu, ez da bakarri koloria. Zaporia badauka. Orduan, oin wasabia, berrio gerrindu, hola naztu guzu. Bai. Nazin gau, eta orduan hau utziko hartzitzen. Bai. 3 egun esan duzu, ez? 3 egun, bai. Nik hemen ekarri gotena, da etxian naukan bat. Eta gero, gorputz hori hartzen du? Ez, hau nik ez dutena. Ah, bale. Ez. Gero, 3 egunetan, txorienen ikusiko zelako gorputza geratzen jakon. Bai. Berez hau gordekou. Gero, baukatola kristalesko potetxo bat, gordekou. Osondo. Mentxe utzikot. Gordekou, eta... Ipratu aldu wasabia ez zemuzkoan? Ja, bai. Ni oso wasabi zaldean ez. Nik hau probau. Ez da oso pikantia, behar. Ke ba? Suabe edo. Oka... Erra. Oka puntutxo lan original bat. Bale bat, tipula erregostan. Bale. Eta ontxe... Oiezkoa plantxan. Kendu indiezula azala hormonagatik, ez? Bai, nik endu dutzat, Bai. Ez. Hori lehen zen bat entzun dugun, eta garai batean hori entzat esan ez, oiazkoaren azala ez, ze hormona pila dauka, Europar Batasunak aspaldi debekatu zuen, lehen garai batean entzuna zen, botatzen zitzaia izkiela, eta gaur egun, azala osasuntxua da, eta jatekoa da. Egia, koipe gabe, ero garbiago jane badu, bai, azalean egoten dala, ez? Oiazkoak izaten duen koipea, baina bestela, azal hori ondo txigortzen badugu ero, hor koipe desente kenduko dugu, eta batez ere, testura aldatuko da, zelako labean erretako oiazko bat, ondo txigortuta, azal hori ondo txigortuta doanean, eta zerbait ederra da, ez gatzakinan gaina kurruskari puntu hori hartzen duenean, eta beldurgabe jana aldala, baina lehen garai batean, nire lagun batik kendu inzioten oiazkoa, hundiak zeuzkan, eta kendu inzioten, batez ere, oiazkoa orokorrean, eta sala esan zioten, ez da, jaten bauzu, inungo azale gabe, eta onzan, urte batzuk, oiazkoa dastatu ez zuela. Nire lagun batei, ondo etorriko jakon, ze kirofanora joan zan, da titixa jarri zitxu, beraz, oiazkoa jagetiak izaukan. Merkia guatarako jakon. Denekin agian ez du funtzionatzen horrek. Hemen txolixua, eta oiezkoa plantxan egingo. Ezkenean, saltza oso erresa da, zan bakarrik, ziapia etxiarren, baina, tipula erregosia apurtxo bat. Oiezkoa plantxan, ez baina, eta ziapea. Oso ondo. Oso. Hau gero, gu moztu, labanakin ikusi duzu, Garai batean, hau ezautu nuen, Martinean egon ginenean, Martinean oso famatu zen bere lasaina, ez? Eiten zuen, antxoakin eta gero pistoarekin. Lasaina hotza. Eta hori zerekin moztutzen gendun? Zerekin? Laban elektrikoarekin. Zan, gailu bat, horrek hartuta bi gaunan mozten zuela, eta arekin mozten gendun, da zehat, eta garai batean hori izan zen, estatusa, erakusten zuen. Gaina honek, zientanak Molinez markakoa, eta hor zegoen marka bat oso potentea, eta txuriak eta laranja. Nik enekina zegoela pelikula bat, hor Marco Ferrerik, 1976 urtean egin zuena, eta pelikula baizu nola bukatzena, hor Depardieu zegoen, Depardieu hartuta, sakila mozten zuen olako serra batekin, hori bere fama moduan ezan oso ondo jungo. Marketing aldetik ez dakit nik oso... Kontua da, antza honekin jendeak aberiak inzituela, aberiak indakoa, eta Zamoran, 88 urtean,
Gabonak eta ero, emakume batek bere zenarrei lepoa moztu zion olako bategatik. Eta hori izan zen, benetan, hau serioa da, hau izan zen, Laban honi ja, holan, fama galtzen juntzena, egia zen, praktikoa, egia zen, oso ondo mozten zuen, baina kriston armatrostea zen. Hau desagertu zenean, etorri zian termomisekoak. Gero hori desagertu da, eta bain airfryerra. Hola, jenteak atxet guztiak erosten doaz, olako kaktxarro. Zu jarraitu markak esaten, olako gauzak eta aipatzen. Baina desagertuko dionek. Badakite, horrek ere pasako diela, nola da, kutsa hori bi aldiz erabili dituen, ero 10 aldiz erabili dituen gatxeten kutsara, zenbat gauza pasatzen dien. Garai batean egia da gure nik ezagutu nuen, baina gero desagertu nintzen. Bai, nik ezke ez dut ikusi holan Laban elektrikoa. Daukaguna arrotzekoa hori, eskukoa dana, baina hemendik bi zerrateatzen ziren. Eta harinari mozten zen, eta horrekin... Eta zeitzen zauen Mozteko, karo, horrekin esan kamuzten, zazkenean mugimenduan zegoenez, eta horrekin, nik erabiltzen ginen lau gauza erabiltzeko, ez da kipula mozteko, alegia. Batzuk, estekiak eta mozten zituzten horrekin, fiambreak eta, baina berez nik, eta hau Laban batekin ezin dain, ez duzuzetan entxufetu behar, elektrizitatea okupatu askoz gutxo okupatzen du. Horra, danako da, jaja. Baina de parte una hori egia da, ni pelikula ez dute ikusi, baina antza ikusita gero gauian lo egiteko ez sartu inaiz, ikusteko nundi zetorren historia, ze bere fama azizala jausten pelikula honen, ez dakit, justo hori mozteko izin zan. Izango bazan eskua mozteko ez du inork ezer zango. Zakila moztu zioten eta nakatxon dugu hemen bestalde. Ze simplia digan. Umia bezala. Jastaz! Bueno, hoi askora bueltako gara gaur sukaldaritza programa daukau eta hemen txenikin dotena da hoi askoa erditxik moztu, ondo gorritu, kanpotik gorritzeko, eta naiz eta barrutik, igual, guztiz ezein, gero hau saltza batekin doia, ziapea sartuko txau. Saltza gero hemen saltzak iningo zu, hori da, hemen txe saltza botako txau, tipula eta bebai, eta gure denbora baukau. Eta honi pikon punch, pakiar pixka bota... Pikon punch? Ez aldituzu zautzen, Euskaldunen edaria da, kalimotxo ez. Pikon punch? Bai. Nik Euskal Herrian kalimotxoa, patxarana, txakolila, zagit. Ez inelako hartzai moduan estatu batuetan. Zagarraua. Estatu batuetan hartzai moduan egon zienak. Pikon punch. Bai, igual punch esan diko da, ez dakit. Pikon punch. Hori da, guretzako pikon punch. Wifia eskatzen du moduan, wild card. Hau omen zan, 19. mende bukaeran da, 20. mende hasieran, hor hartzei moduan juntzienak hemendik, hor ostatu batetara juten zien, hor batzen zien, eta han zerbitzatzen zen edari bada. Eta asko gustatu zen. Eta, euskal komunitatean, fama izan zuen, gaina, honik gero gehitzen zitzaizkion, honek fruta, siropak eta olakoa. Ez izan, olako sangria bat bezala? Hau berezik izan, laraina zukuarekin, belarru zaintzu batzuekin, da hori, patxar bat, ez? Olako bermuta edo izan zen? Olako zerbait. Hau, Amerpikonek sortu zuen, eta beraz, hau zen, frantzesen aperitibo hortan, hortik olako antzeko zerbait egin nahien, baina, Euskal Herriarekin ez daukala zer ikusirik, agian gero bere hartzai horietako batzuk ekarriko zuten, nona? Euskaldunei gustatzen gakiela. Bai, orduan, asuertatu zen antzeudenei baietz, eta, gaur egunera notizia moduan iritsi bada, zerbait esanguratzua izan zela seinale, ez? Ez dela, ez du, lau hartzaine bakarrik ez zuten hartuko, baizik eta aipatu izan dela, eta gaur egun gure, nik aurreneko aldia, entzuten nuena edari honen berri, eta, mingotza omen zala, eta horregatik botatzen omen zitzaizkila, olako fruta sirope bereziak ero, pixkat hori geisteko, eta gozo puntu. Guk hemen ezin ditugu, txorienen telebista publikoa izan da ezin ditugu koktelak eta olakoak einez. Daude, egin bai, ezin ditugu eran. Bai, egin bai inalditugu, hartu eta nasketak zepila badau, egia da, liburuak kokteleriana, badago enpresa bat, azaldu zein barrozu. Bai, hau, jazta, 2 minututan bukatuko, baina bai, ez negaina. Bai.
holan botako zau, hau lodik eratzen badabe bai, hau esniakin edo urakin bete, Vale. eta honek Saldarekin, edo saldakin, aukitzen badugu, Vale. bai, perfecto, nik ura botako zau, ere? Bai, eta gero siapea darama, ez? Hori da. Bai, egia da, koktele ditza dela, gaur egungo sukaldaritza bai mota bat. Unibertsitatetan, sukaldaritza eskoletan eta ikasten dela, eta hori ematen da dela, platerak, oso originalak, formak eta aukitza dituzte, zaporiak eta bai originalak. Nire egia koktelak gustatzen jatela. Bitu, Espainiar estatuan, omen dago koktelero bat oso famatua da, ez da izen bat taberna eta jatetxe. Zaragozakoa? Izan ditu, Zaragozako da bat? Ez dut uste Zarago da. Ezkenik bezagutzo bat ona Zaragozakoa. Bueno, honek, baina berak, oin bako zer egiten duen? Zer? Marka bat asmatu du. Eta egiten duena da, ja, zuri bialtzen dizu, isostuta, koktel nasketa, bere nasketa horiek. Orduan, eta isostuta? Bai, isostuta, eta nasketa ez dakit daukala, ez dakit zenbat erreferentzi, die astakeri bat, baina eundaka erreferentzi ezberdin, eta zure guztu egin aldituzuna. Eta gero horrekin, edo norri izan alda koktel gile. Nik hau, txoine baka, ziapea. Ikusinan horik, Zaragozan, badau koktelero oso famatu bat, eta bere, holan, bazkide bezala, sozio bezala dau, rapero hau, Keizio. Ez dakit zuzenan? Eminem bezautzen du bakareko lan ezagun nahi zait. Keizio. Bueno, eta Digi Masa. Bueno, berak dauka taberna bat, han, Zaragozan. Eta, guztau jaten karta, ze kartan zuk aldozu aukeratu dau. Bitu, karta dau da tradizionala, hau da nun osagaia jartze dutzun, honek dauka, ez dakit, tequila, limoizuku, kardamomoa, eta ez dakit ze infusio. Eta orduan zuk badakizu. Eta bestea, horrek dauka gaina kartan sofa bat, hau da, erosoa dena. Eta gero bestian, ez dakit ze marrazkiza, baina esan, zehose, bueno, utzi zaitez eramaten. Apur bat da, ez dakit, apur bat sorpresa. Eta orduan, karta horretan dira, koktel berdinak, baina bakarrik agertzen da izena dela, oso izen kreatiboa, eta gero, Keizioren abesti baten esaldi bat. Adibidez, ez dakit, eske ontxe noia esmatzera, baina maitasunaren ondori, ez dakit, horako zeo zer. Eta orduan zuk aukeratzen duzu, horren arabera. Eta koktela etortekatzu, horren arabera. Eta inoiz dakizu zer etorriko? Ez dakizu zeran. Zuk eskatzen duzu, bakarrik... Bueno, tipo honek sortu dena berak esaten zuen. Hora askotan, bakoitzan eskua oso garrantzitsua dela, eta honek induena, asmatu du, jatetxe pilatek ezin dira hartu eta norbait barran eduki koktelak egiten dakiena, oza, kontratatzea, ez? Orduan, hau dala pixkat berak asmatu duen marka hau, enpresa hau, eta oso ondo omendoa, da, edozei, beti berdinen zerbitzatuko dute. Hemen esaten duen askotan, gauza askokin nola estandea izatu diran, gaztak, zagardoak eta danak oso antzekoa direla, beti onak, eta batzuk atsegin dutela, norbaiten beste honen eskua ero, ez? Koktel mundura hone pasatu du hori, egiten duena da, ja nasketa egin da saltzen dizu, eta orduan zu bakarrekin behar duzu, hartu, eta, bueno, mugitu pixkat, gero hartu, sartu edalontzian, izotzakin bada, izotz gabe, zapala, luzea, dena alakoan, tokatzen dana, aterkin batekin, fruta batzuekin edo dena alakoa, eta beti berdina eta ondo ateratzen dela. Eta, bueno, hortik bota zuten, eta kontua da, ez da izan referentzia. Aipatu duzula hor, aterkinak horrek tipikoak izaten ziren lehen koktela garzerbaitzak garaian, horrek ekarriko ditugu. Eta horrezetako balio du? Betiko errezetan batera, holan, eitzen dugunean hau banana esplita edo holan izorskilekin, ekarriko ditugu aterkinak apaintzeko. Baina da, paintzeko akarrik, ez? Horrek ez dagoete beste inungo funtziorik. Ez, funtzio estetikoa, polita iteko. Hemen txe, nik ontxe, 3-4 minututxo bie itxut, oi askua barrutik eiteko, da gixatzen joateko, eta segitxuen etorriko gara jatera. Bueno, hemen txaukat, eta zuretako eta nietako erosua izateko, xerra dar moztukot. Eta ban, zerbitzatzeko garaian, ikusiko barrutik, egin dauela. Ni ala ere presno hau, Bueno, igual zati bakoitza, moztu biko zu. Koloria bauka, ona, Bai. Eta gaina, gero, saltza pixkat hemendik hartuko dizut, esan dako, siape pixkat, gero gure alberginia bolai botatzeko. Eta lehenen jakua gordeo da, hasi da pixanak, ez? Hasi da aia gorputza hartzen,
Hau, honekin nengo ze... Bero? Hor, konturatzen mazate, erretegietan da berez, esaten dute, txuletai buelta ematean da, zulatu ez tala egin beharko orduan, jatetxea da buelta ematean, gero, moztu behar baduzu, sardezka apoiatu lan, indarra egin, eta ero lan moztu. Ez sartu, zeitxon janin behar da, orduan hor, pixka frikia geratzen da, baina berez, zerbitzariak zuen aurrean moztu behar badu zerbait, apoiatu ingo du, moztu behar duenan, eta ero moztu, eta listo. Eta hementxe gure oiaskoa listo, hau patata batzukin, arroz apurtxo batekin. Hola, afaltzeko edo plater nagusi bezala, paskaltzeko, listo, oiaskoa, zia pesaltzakin. Abiz. Zatitxo bat. Hortxe? Moztu ingo eta putxo. Zela dau? Una. Eta nien ez paper salia, bakizu, baina saltza honekin xamurra geratzen da. Goizua geratzen da, eta guk, paparrakin egin jogulako, baina bestela. Eizeikela olako iztar batzuk inolan asurrak enduta eta plantxan. Oso ona. Erra, baina alberginia bolak. Saltza berdinak egin. Venga, gora ziapea. Eguneko bigarren errezetaren ordua eta alberginiak izan da. Eta arrautzak izan da, zein goitu? Alberginia batzu, alberginia bolak. Edo arrautza apurtuak alberginia... Baita, eta gaztarekin. Ez, alberginia bolak ingo ditugu, labean erreko ditu hauek, eta beste aukera bat, bolen mundu zoragarrian, hainbeste egiten ditugunak txorienen, eta hauek horrela ingo ditugu. Alberginia labeko erretillo batean jarri eta ordu bete 280 gradutara erreko ditu. Atera, zuritu, haragia. Robotean sartuko du baratxuriarekin eta perresiarekin batera eta ondo birrinduko du. Gopor batera pasa dena, gaztarekin, arrautzarekin eta ogi birrinduarekin hasi, bolak egin, ogi birrindutik pasa berriro, fregitu eta zerbitzatu ziape saltza zoragarri batekin. Orduan, boixe, hauei, bai, ez diula gehituko ezer. Ez da zetan zulatu behar eta eukitzen baitugu ordu bete. Ondo erreko dira, sukurik ez dute botako, zerbait beti botatzen dute, eta gero ateratzean, boixe, zuritu eta haragia bakarri nahi dugu erabili. Eina aldala baita hartu haragia hemen kozinatu eta, baina, labean, erresa da, orduan. Labea 180 gradutara, labean dagoen atera, Kasualidadia! Bai, a ber, holako bapatian horrelako gauzak gertatzen dira, eta aurkitzen dituz alberginia batzuk, labian erreta. Izerdia apurtxoa bota da bira bakarrik. Bai, baina zulatzen baitu urpia eta hor jenteak egia da, itxura dauka eta entzut, bai, hau ez zulatu, bai, azkarra egiten dira, baina... Holan ezetasuna hobeto mantentzen da, eta gero bolak beba egongo die, askoz be, krematxuak. Erretzen zabizu? Ez. Ni zera, zugaldarian ez, zugaldariak erretzen, segurela. Aktorea pentsatzen ezila, ondo disimulatzen dozuta. Bueno, hau, esan dakoa, niko inzurituko ditut, eta hemen zerrekin sartuko ditut. Hasieran baratxuri atal batekin, bi bota beharrean, eta perresil, adar, 3 lau ero botako ditugu. Eta hemen, haragia jongo nahi botatzen, birrinduko du, eta hori naziko du arrautza batekin, eta hogi birrinduakin botatzen jongo gara, gorputza izan, arrautza orduan erabili duzu bolak iteko. Bolak iteko izan arrautza. Truko baldengo gunean zauztiela, arrautza egozixa hobeto zuritzeko. Bueno, gazpilloa botata. Gazpilloa botata oso ondo, eta bestela espadia freskoak. Baita ez die... Bai, freskoak, geroz eta sarrauak izan, arrautzak, sarrauak edo, denborakin, zuringoan pH-a haunditu itzen da, 9,2 heltzen da, eta horrek errezten dau gero arrautzak hobeto zuritzea, hori da azalpen zientifikoa. Hala eta be, esaten daue hor mintz bat dauela, bai. Zara, oskola, arrautza eta hor geruza bat. Eta geruza eta arrautzan artean dagoelako poltzatxo, haize poltzatxo bat edo izango basan bezala. Eta denbora pasatzen da negian, arrautzak bere ura galdu iten dau oskolatiko lan poroetatik
galdu iten dau edo, deshidratatu iten da, eta horrek ahalbidetzen dau, geruza hori, malguagoa egoten, eta orduan, zuritu laika askoz bebeto arrautzak. Bai, baina hori da, karo, horri txoin behar dugu, arrautza ez izatea infreskoa. Arrautza freskoa baitu, etxean jaso ditugunak, horro bena gatz asko bota, baina asko, ospina ez bota ze ospina netzako, hori da, kraskatzen bada, berez, zuringo gutxia bateratzeko. Hipertentsioa aukitzen badu norbaitek zer? Ez da sartuko gatza. Ez? Gatza arrautzan kanpuan ura, baina bai laguntzen du, gero benetan, probatu asko, baina zuk, naiz eta porosoa izan arrautzaren azala, ez du gatzi zurgatzen. Egia da, 10 minutu egongo dela hori dekiten, ez dala denbora asko be izango. Bueno, ikusi duzu zer zuritzen diren alberginiak, hau eskuarekin birrindu aldugu, baina alako gailu bat izan da. Hain bero egon da, be, keixoko ez dako jato. Bueno, baina hartu, ondo birrindu, eta esan dakoa, gero, honi botako diogu, bueno, ja badauka, guk, nik etxean aragi bola, perrexia eta baratxuria beti botatzen diogu. Arrautza ere normalean botatzen diogu. Eta ogi mamia. Baina horrekin goitxu gila, gero, gopor batean, ataratzen dugunean, hemen lortzen dugun, ore hau. Gazta ere botako diogu, eta orduan, gaztarekin kontu, ze gazta ondua botako dugu. Oso ondo. Nik ikusi dutena honek errezetak eta alberginiekin, badu bat laukitxotan esain birrinduta holan gorputza aukitzeko eta tomatiekin. Egia da, alberginia tomatiekin beti ondo doiala, eta gero lagungarri bezala, garagardotxo bat. Baita ere, zeratik ez? Ura edo, ez dauenak eraten, baina ezkene burotzutin berba, fenomeno bitxi batei buruz, eta die, garagardo betaurrekoak. Eta ez die honek pajitak daukienak, gero aurra doiesenak bi latakin. Horrek ez die, betaurrekoak, da fenomeno bat burutzen dana, pelikuletan, igual normalia edo, serixetan eta gertatzen da. Batek asko edan dauela, gaba baten, norbaitekin igual elkartu dala, oso politia pentsatzen gakola, oso ederra, mutila doneska, oheratzen diela da hurrengo egunean, ikusten dabela eta, ez da zure gustuko. Ez da zure gustukoa. Eta horrei, deitzen gako garagardoaren betaurrekoak. Hau da, zuk aurkeztu duzunean gaur saioa, hemen daude bi pertsona zoragarri, askar eta jatorrak behar zituzten betaurreko horiek gure ikusentzulek, ez? Zuregatik bai. Nigatik hori, nigatik behar zuten hori, ez? Hori da. Ez hori izaten daue. Eta egia da, nik ez dakit teoria hau egia izango dan, teoria bitxia bada, baina alkolak ematu dutzun, ausardia hori, ez? Hizkuntzak jakinarazi. Eta ze ondo ditzen dugun dantza, eta guapo ikusten gara, da bestiak beba ikuste ditugu guapo, eta orduan, badu, Kaliforniako Stanfordko Unibertsitatean ikerketa hori, jaue, Eskerrak unibertsitate bat, etorri da nau guri erakustera, Patri? Baina, esan dau, alkolak ez duela ingurukoen edertasunaren pertzepzioan eragiten. Ez. Baizik eta gure pertzepzioan eragiten dau, da dana pentsatzen gakula, asko zue, errexagoa, politiagoa, eta holakotan. Hala eta be, ez da edan bier, bat guapo ikusteko, ondo dantzateko, da hizkuntza jakiteko. Hori, segurtasuna da bakoitzak beria biedau aurkitxu, alkolik edan barik. Hori da, mesedez. Mesedez. Gero ikuste ikusi da. Ze batzuk pentsauko da, zelako ondo nabien hemen dantzan. Gero, kamera batek hartzen botzu, da zuk urrengo egunean ikusi, ez tozu ondo dantzan. Eta ez da asmoa, dantzari ona sentitzeko beti eraten ibiltzea, hori ez da zentzuduna ez da ere. Klasietara apuntau. Hori da, alegia, aukera. Herriko dantzataldera holan urbilduta. Bai, alakotan hobe. Bitu, hemen badalko nok eman guri klase partikularrak. Dantzakoak? Euskal dantzakoak. Norek? Kamarakin zure aurrean dagoena artista dantzan. A.M. Bai, artista dantzan, Kamara moduan oso ona, sukaldean ere ona, oso ona, baina dantza, eta oraindik ikusten dizu lusaketak egiten, eta gaurri buruarekin belaurak egutze ditu. Bere aldamenekoa, betaurreko duna, ikusi dut dantza latinotan. Bai, zera. Holan gerria mugitzen. Ez du sinisten, hori ez da. Bueno, bantxe zabitz, ogi birrindu bakin. Bai, trinkotasuna ematen, legunia esan gendu, eta aste honetan ogi birrindu mamia gordeal gendula, eta, honi, mamiarekin, erokasu honetan, ogi birrinduarekin, gorputza emango diogu, eta oin bai, probatuko dugula, ea gaz puntuan da ze moduz dagoen.
kontutan izan gazta bota diola, eta bestela gazta pixka bat gehiago botako dio. Espauka zaporek, gazta pixka gehiago botako diot, bai. Eta gero, gatza eta piper beltz gehiago jarriko dio. Gero ingo duguna da, pasako dut, omen plater bat daukaten barruan. Epa! Eta honek, hau atara dozu, plantxan nengo itxuzulako. Frigituta. Olioa botako diot eta frigituta doaz. Hau frigituta, araigi bola normal batzu moduan, hau da. Nahi izan ezkero eta, labia martxan izan dugun hortan, 180 ordu bete albergini hauek egiteko, nik azken aldian etxean jartzen ditut eta labean erretzen ditut, hau ez, egia esan, asko inber baituzu, momentua bolakein hartu, erretilu guztia bolakin betetzen duzu, ez baduzu erretilua zikindu nahi, labeko papela azpian jarri, olio pixkatekin igurtzi, eta 21 minutu 200 gradutara, nik erdira 10 minutu da menen buelta ematen dira, eta xamur geratzen dira, eta ez duzue, sartai bat hor zikintzen, eta labea martxan baldin bado, eta olio askoz gutxiago erabiltzen da. Seguk hemen azkenean, oin hauek frigitzen gugara. Honek bolak jaleike jogu saltza batekin, tomate saltza batekin, edo zein saltza honakin, baina kontuz aukide duguna da, olako gauzak etxean aukitzen baitu, kontxerban, oskailuen eta iraungitzea eta beitzia. Hau, kuriosua da, segure lagun gidoilariak idatzi dau, eta bera... Artista omen da hortan, Artista omen da hortan, eta bera da, honetan, arreta geixen jarri bidauen pertsona. Bai. Segure Julentxoi, pasatzen gako gauzak... Xelebreako, iraungitzetatekin. Honetan, jakitia, bi data egoten diela normalian produktuetan. Bata da iraungitze data, hau da data honetatik aurrera ezin jozu produktu hori jan, ze ez da egoera honian egongo, eta bestia da iradokitako kontsumo data. Hau da hori jogurtekin eta pasatzen da. Ez diela iraungitzen, baina, data batetik aurrera ez dagoela gomendatzen kontsumitzia. Propietatea galduko ditu, eta ez da bere osotasunean, egongo testuran, saporian, kolorian. Baina berez... higienikoki eta ondo egon, jateko modua. Hori da, ez tozku kalte egingo. Baina, era gero, badauz produktu batzuk, gehien bat lehen gaiak dienak, hau da, frutak, barazkixak, aragixak, arrainak, batez be, hori da daia, zentzua. Egia da nik datu batzuk aldotzutela eman, arraina eroste dozu nien, 2-3 egun. 2 albada 2. Baina gero da, apurtxo bat, zentzu daukitzia eta esatia, honek zelako usaia daukan. Zelan dauen behi biztan da hori, esperientziakin ikasten da. Nik uste dut, nahiko zentzu duna dela, zuk ikuste dozunean, arrain bat, eta arrainak usain fuertia daukonian. Eta esateizu, kaixo Patri, ze moduz zaude, ze moduz juntzan zuri eskontza, eta eskontza bindala 3 hilabete izan zen, esateizu, arrai hau, agian. Hori da. Baina normalean usaia batzuk esaten da, arrai usaia dauka. Arraiak berez, ez dau pila bat usaintzen, arraina ona danean da freskua danean, ez dauka zaporia, ez dauka usaina zuk imaginatzen dozunean. Arrantzale bat egin esan zian, itxasuan arrantzatzen dituztenean, ez daukala usai. Bai, itxasuan zizietan ez daubela ukitzen arrai usaia. Berez, hortan, nik uste dela esperientziak esaten dutzuna. Oi askoakin berdin, noiz ikuste duzuzuk oi asko papar batek usaia daukala. Usaindu, nik egia da bilo, eta padau jente bat, Daniel lagun bat oso gertuko oi askoan, berak deje hori gustatzen zaio. Bai, Hori gustatzen zaio horrela, bai, eta... Faisande. Puntu bat, ez txarra dagoela, baina puntu bat, bai, eta egia da batzutan, usai pixat eta gaina, ekutzen duzunean, daulako geruzatxoa, pelikula gainean daukanean, arriesgatu alzaite, garbitu, uretan garbitu, ondo lehortu, usaindu berriro, eta usaintzen badu, txarra. Kendu bazaio, beste truko bada, limoitan jarri ontzen da hori, ala eren, aukeran, bota. Ni ala ere, banaiz probatzekoa, gauzatzuk jakinda, agian, latako kontuak eta olakoa, probatu iten dituzu, eta, lehenko usaindu. Usaimena, lehenko filtroa pasaba behar duena. Badauz gauza batzuk, ezagutzen dena, esperientzia dela. Adibidez, txibi batzuk erosten bozu, egun batera txibiak pila bat usaintzen daue. Usaina fuertia daukie. Eta zuk esan zeke, atzo erosin hauen, atzo goizien, da gaur goizien, 24 ordu pasadie, freskua zauen, eta pila bat usaintzen da. Txibian usaia hori da.
Da askotan hori inbiosuna da, ba, elikagaiekin familiarizatu da jakin zein da neuren egoera, arrunta, koloria, forma, textura, usaia, ez? Da hori ezkenean, bueno, eta bestantzien, animatzen bat, probatu, a ber, probatu. hilko. Ia, norbait urgentzietara joango da. Ba, a ber. Taldekide batek hartu zaren arraina, 6-7 egun berandu hau, eta gero tripako min itzela aukizan da urgentzietara joan zan. Baina kontua da, Patri, pentsa, norbait sukaldean ez da daritxu inoiz, eta ez daki zein dan benetan produktu horren usaia. Gertatu aldala, ez? Agian ez daki identifikatzen usai hori jadala txarra dagoela. Ba, hori zautzut, bai. Hor, kirolean gertatzen da, jentea ez duena inoiz kirola azten da egiten da, eta doaz hilda hasieratik, eta hau izango da normala, baina agian ez da horrela joan behar, ez? Niri honek esate ozta, egin korrika, 10 kilometro, 20 kilometro dani. Gaizara dani. Gutxinaka. Baina da coach, motibatzen ari da zori. Bai. Bueno, laguno, hemen daukat labeko papera, labekoa ez, hau, lehortzekoa, jungo, ara hemen ateratzen, bola batzuk ingo ditu, ikusi zuen. Olibarekin pixka busti, ogi birrenduti pasa, frijito, eta saltza zoragarri horrekin, eta estatu. Razio eskusa bala, Ditxo bat. Jatetxietan 6 adalatotzu asko jotata. Baina alberginea da. Era hon bat, ekipoko bat. Eta kroketak? Kroketak ematen dute diela. 189 bexamela kroketak bai. Ba, hau edia, 100 handi batean, bueno, hori birrinduetan daukate, baina alberginea bolak dira, eta lagungarri Patrikindako ziap esaltza. Eta albergini batekin zenbat ataraten dien, zondiokan geixa da ziteko. Zela, hor pilo bat atera zezi, hemen bi alberginia, baina hori, ataratzen dira, eta marbola ero, bai. Eta bituzako krematxu. Eta hemen, egia da, esne, ogi birrindu gutxio bota aldiozu lantzeko eta zailagoa da, baina suabea bota eratzen dira. Oso goizuak, Beste aukera bat? Barazki jaleen dago. Eta saltziak, bikain. Baina eta saltziakin oso ondo dago gainera, Hau da, patentatu behar dago. Bueno. Hau esan da. Bihar bueltan etorriko gara, eta esan zotzu egun, astunetan, nada gazixak ekarriko zitugula. Eta hitza bete dago, ze bihar ostirala nik bitu. Sartu da eskenien, ahate paparra esan izuna. Ahate paparra mandarina saltzarekin bihar. Nik, otaranxkak, gamboiak ekarri guti, txoixoakin. Txoixoakin. Etorri bihar. Bihar, lagunok.